Jose Luis Bilbao Bizkaiko Aldun Nagusiak iragarri du lurralde historiko honek ez dituela bere egingo PPren gobernuak bere kabuz erabakitako neurriak gizarte, politika eta ekonomia aldetik bidegabekoak direlako. Foru erakundeko arduradun gorenak aurreratu du Bizkaiak ez dituela bere egingo neurri horiek 3 arrazoi nagusirengatik. Ez dituelako mendekotasunari buruzko legearen aldaketak onartzen. Aurrerantzan ere gure ahaleginaren xede nagusi izango dira herritarrak gizarte ongizatari eustea eta kalitatezko zerbitzuak eta laguntza eman ahal izatea. Mendekotasunari eta gizarte eta osasun beharrizanei aurre egiteko, esan du Bilbaok. Bizkaiak ez daukala inork erresketatu beharrik. Jose Luis Bilbaok aurrekoaren aritik azaldu duenez, hemen dagoeneko ahaleginak egin dira eta 2009tik hasita neurriak hartu dira bai barruan zein kanpoan. Aldun Nagusia jakinarazi du halaber gure kontuak saneatuta daudela. Bizkaiak bere ahalmen eta autogobernu maila errespetatzeko eskatzen duelako. Horregatik, López lehendakariari eskatu dio ekonomia itunaren batzorde mistoaren deialdea exigitu dezala eta neurri horien kontrako errekurtsoa jar dezala konstituzio auzitegian.